Bermeoko EH Bilduko eta Gusaneko zinegotziek ezoiko bilkura bat egiteko eskaera luzatu diote Bermeoko gobernuari. Balizko ezoiko bilkura horretan hurrengo gaia sartzea nahi dute korporazio biek. Foru Aldundiari 2019ko urriaren 25ean Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratutako Gaztelugatxera iristeko bideak bigarren fasea eraikuntza proiektua behin betiko bertan bera usteko eskatzea. Horrez gain, alderdi biek eskatutako ezoiko bilkuran SOS Gaztelugatxek aurkeztutako mozioa aintzat hartzea eta bilkuran bertan bozkatzea ere nahi dute. EH Bilduk eta Gusanek gainera informazioa aztertzeko nahikoa denbora izateko, ezoiko bilkura baino 5 egun lehenago Gaztelugatxeko proiektuen inguruko informazio guztia, bidearen inguruko proiektuak, planoak, helaraztea, Lurgorriko parkinaren proiektua eta planoak jasotzea eta autobus lanzaderen inguruko informazioa esatea eskatu diote gobernuari.